Hemen txago de sukaldean, azteko pres lanean, ez da? Bai. Hori da, eta zuk izan duzu porrusalda bat egin duzu. Porrusalda krema. Krema bat, hori da. Eta horretarako osagaiak esan behar dizkizuet. Osagaiak. Kuila, moldeko gia, patata, baratxuriak, bakailaoa, porrua, tipula, azenarioa, arrain salda edo fumeta, gatza eta oliba olioa. Nondik hasiko gea? Ba, fumeta berotuko dugu, bai. Hori da. Zu fumeta etxetik egin da ekarri duzu. Bai. Eta hau, Da espinaga. hori da. Tenda eta ura. Hori da. Arrai zurrekin, da salakin, da horixen, Ta tipula, zapore bezala, eta ez da Hori da. txikitzen. Hortik egiten da horrei ura atea eta listo. Hau da, porrusalda krema egiteko. Bai. Hori da. Eta listo, gaurko egunaren martxan, ezta? Bai. Hasiera eman diogu, nola bukatzen dugu. A ber, ondo, espero dut. Eta Ja, ja, izango da. hasiko naz, hori. Porrusalda egiteko kipula, porrua, kuila eta zenario. Horiek zati txikitan, ezta? Ez, gero pasatzen da. Bale. Orduan, Hortan hauek ni lagunduko izut pixkatian, Bale. bitartean. Bueno, egun hauetan, hainbat kontu jakin ditugu, kafe antzokien gertatzen direnak, nola dagoen antolatuta, ez? Bai, Ba, astelehenetikan, larunbata bitartean eguarditan menua ematen dela, bai, gauetan egun berezitan, bai, baina adibidez, larunbat batean badau beste aukera bat, ezta? bai. Adibidez, egin alda eskontzak. Eskontzak, dira. Eskontzak. Eta normalean jendea alokatzen du kafe antzokia egun osoa haientzako. Osoa, bazkaiakin hasi eta gero bukatu arte, ezta? Bai, normalean daukate gero diskoteka moduan edo... Diskoteka moduan funtzionatzen du ia egunero. Ez? Diskoteka zabali dago, astelen gauetan ez zabalikoten da? Ez. Gabaz, dinozu. Bai. Gabaz, ostegunetik, larun bat... Hori beti. Beti. Baina, bueno, igual bai dauz konzertu bat baldin badao, irekitzen da, hori bai. Baina ego larun batean, ezkontza bat baldin badao, horrez dago konzerteka. Gero bai, egoten da, gero bai, jarraitzen da. Bale. Igual, amaikak arte Jendea joan da, bigarren solairura, bai. eta beste jendea sartzen da lehenengoan, ez? Karo, hainbeste aukera dake, hainbeste solairutan, eske da superhandia. Claro, hori da. Gauza horiek egiteko. Botatzen dugu, hau? Bai. Hori da, barazkia martxan. Bai. Botatzen dugu patata. Hori da. Bueno, leheno moztu indizut, baina ezkontzak bereziak ematen dituzu baita. Bai. Bueno, bereziak ezkontzak dira, danak ezkontzak. Adibidez, hori, baina... Bueno, ez dira konbentzionalak, ezkontza konbentzionala. Batzuk bai, baina beste batzuk ez. Hori da. Adibidez, azken ezkontza izan ziren gehi batzuk. Ezkontza gehi. Bi neska, ala bi mutil. Eta hor bertan ezkondu egin ziren. Gero ospatu zuen Baskaria kafe antzokian, arratsaldez diskoteka edo espektakulo moduan. Gero rezena, eta gero hori izaten da, barra libre eta gauza hori. Eta gero nastuko dira, hor aukera dakaen azteko, baitarek gabien jaz zartzen dena jendia kafe antzokira, larumat gaua bezala, gero dana nazketa, ezta? Ez, eskontzakoa doaz, bigarren zelairura, eta jendea, beste jendea lehenengoan. Eratzen dira. Hori da, mira, beste aukera bat. Desberdina daukazu kafe antzokia lukatuta, egun osoa da lujo bat, nire ustez, Bai, izango ez da ba. Eta hola, eskontza bat izateko zenbat gehienez, 150. Depende. 100 inguru, 150, depende. Gehienez horrela xe, 150. Bai. Gehiago ez du ematen oraindik. Hori da. Baina, bueno. Bai, kabitu gauza da, kabitzia da. Eta gero gauza da, oiei, ondo emateko, sukaldeak eta tamainokoa behar du, eta gauza behar dira, ez da, zuk, konfientzak azu dut da, 150 ondo ematen diozu. Bueno,
Eman aldugu gehiago, baina, bueno, bai, momentuz... Holako txea dira. Horia. Bueno, beste aukera bat, ezta? Bai. Orain, hori zuk izan dezunien bertan ezkontzeko aukera, ez? Askotan nahi da gertatzen, porque berez ofizialki gehu udaletxean egin behar izaten diren papelak, Bai. baina, bueno, zelaietan, ezkontzen da, batzuk ezkontzen dira Bai. zelaietan. Hainbeste aukera ikusten egia Bai, desberdinak. eskontzak... Uretan akuarium barruan ikusi izan ditut, beste batzuk, bai. baita ere. Bai, Ba, oso polita, bai, ikusteko oso polita. Bueno, kumeta daukagu ja ospatzeko ere, bai. irekitzen. Bai. Hau uzten dugu igual 4 minutu edo, eta botatzen dugu kumeta ara. Hori da. Irekitzeko. Bai, orduan pixkat, gehiago egiten utzi hona esen, 4 minutuan? Bai. Vale. Eta gero dako beste pausua. Kumet. Bai. Kuiatxoa sartu aldiu, kuiatxoa. Ai, kuiatxoa, egia. Kuiatxoa, aztu zaigu, bane hon ba. Osagaietan hortzen bertan eukita, hori da. Hori da. Zati batzuk, honekin nahiko, ezta? Bai. Hori da, gehitu. Orain egingo dugu makaioa. Hori da. Hau, zen dugu hor. Hori da. Hortxe. Hor bakailua frijitu ingo dezu? Bai. Eta, bueno, ezkontzekin jarraituaz, ezkontzak orduan menu bereziak izaten dira, ezta? Bai. Hori da. Eta joku gehiago ematen du, produktu desberdinak izaten dira, bai, onge dira itxaskiak, beste arrain mota bat. Hori da. Egiten dugu menua segun gustora, Segun gustora, hori. Zer eskatu, hori eman. Hori da. Igual daukagu batzuk eginda, baina igual... Bai, baina gero pertsonalizatu egin behar dira. Hori da, hori da. Bai, askotan esaten duen, bidali menuak dauzkazutenak prest, bidaltzen da, baina gero gustatzen zaiguna da pertsonalizatzea. Bai, eta jendea egiten dute, nahazten dute menuak. Hori da, bai. Bai, sarrera bat, hemengo sarrera bat, besteko bigarrenekin, arraiakin bukatu, tartian sorbete bat sartu. Bai, hori fijo, sorbetea da tipiko. Bai, ez da? Bai, sorbetia... mandarina edo limoizkoa, baina tipikoa. Eta hori sartzen duzu gehien bat, arraia eta aragilen tartian? Bai. Hori da. Hori pizka freskatu, aragila azpizuna jan adibidez, eta gero prest tartagateko. Hori da. Bueno, igual ja, hemen sartzen dut berakatza. Bai, berakatza. Hori da. Otzatzeko. Makaioa prestatzen dugu. Hori bai. Oan hain nintzen pentsatzen da, kafe antzokea, zuk 17 urtean egiten duzu lana. Duela 17 urte. Bai. Eta guztira zenbat urte ditu? Benduan egiten ditu 19 urte. 19 urte. Ia, bizitza antzokiak guen, bizitza guztia zeu barruan. Bai. Beira. 19 urtean zenbat jende pasakotezan, ezta? Eta askotan lotzen dugu kafe antzokia. Pio bat. Leku alternatiba bezala hori izan dugu, baina baita ere igual gaztezean ian jun, ezautu, eskualtegiko mundua, kontzertuak eta hori guztia. Eta orain bat baino gehiago ikusten nahi izagu, eta ezagun, zenbat urtean jun gabe. Horrekin lotzen deulako. Baina gogorarazi guztioi, menua jateko aukera badaizuela. Ezta? Bai. Hori da. Eta berriz, nun ibiltzen zinazten gogoratu, eta da ikusi nola... Eta ikusteko nola da kafe antzokia. Hori da. Naiz eta igual leheno bolada batean ibili izan, jarraitzen duela aktibo, eguneko menuak ematen, eta buelta bat eman, ikusi, nola da hon? Gogoratu garai bateko denborak, eta? Hori, botatzen dut umeta. Bai. Hemen bi aukera batzutan oza botatzen dugu, eta gaurko honetan berua bota diogu. Hori da. Eta hemen egingo du makaia. Makaia ba. Eta reservatu hemen.
orain egingo dugu bai ogia. Bai, moldeko ogiarekin, Bai, zer egingo duzu? pikatostea. Ondo, hori da. Hori kreman da tipiko, ez? Bai, bai. Buelta ematea nahi? Azte guen duzu, bueno. Bada putzen. Askotan porruzalde egiten denean igual kuiatxoa, kasu honetan kuia, ez diogu gehitzen, baina orain garaia denez, kuia ere gehitzen diozu eta emango dio bere ikutu berezi hori, ezta? Bai, eta kolore aldaketare bai. Holan, adibidez. Bai, adibidez. Bezaltutan izaten lauki txikiak. Hori, norbeak nahi duen bezala, baina gauza da krujiente, kurruzkatu den sensazio egitzia. Hau ja. Uzten dugu holan. Ezken bertan. Hartzen dugu. Hau frigitzeko. Hola. Tosi hortu ingo dituzu, frigitu. Bai. Eta igual plater bat ateratzeko hau. Hone atera. Hola, xer. Atea. Eta berakatza bat. Berakatza pixkatea bai, ezta? Listo, listo, moldatu zea. Bale. Listo. Hori gara hauek, errezerbatu ditugu hementxe, bakailo zatiak. Eta, ja, falta ezaigu, hau, Piskatutzi, beste piskatian bai. Eta, ogia egitea. Ogia egitea. Bale, hau utziko dugu, eta olioa prest da honean, bertan frigituko ditugu, berela gatoz. Lagunduko idazu hau pasatzeko? Bai. Eta nik egingo ditut. Bai. Hau birrindu hemen, ez da? Turmizakien. Bai. Hoxe, listo. Mira. Epa. Bueno, hau listo daukagu, ja. Arte horrean. Ondo. Hau pixka bukatu zaion, da listo. Zitzen ondo, ez? Bai. Listo, ja, ez? Listo, ez da? Bai. Zoze falta du, gazpuntua? Bai, hori bai. Basmane. Frogatu. Farratu, bai. Ondo dago, bere puntuan. Ikusten, a la primera hartzen dugu, Bai. Ez gatzikutik eta izizare arki. Hori da, bale. Orduan hemendikan, orain txinotik iragazi. pasatu. Bai. Hori da, hola. Bueno, fontzailekin laundu nahi bari mediozu, pixkat. Hori, pixkat urratu, ni botatzea izut. Bai. Eta listo, arroa. Vale. Zuko itura badakazu txinotik pasa eta gero iraki matematik berriz. Bai. Hori da.
Askotan saltzako beto geratzen dira, Hola pixka txinotikan pasa, eta gero irakin bat eman, eta bai brillo aldetikan, eta kasu honetan igual nahi bari bada, igual pixka gehiago murriztu, eta azken puntu eman da, listo. Eta honekin... Listo, ez da? Bai. Eta niretzako laina inezkeo, nahiko. Pasa, ontzi bat ateako izut berriz irakiteko. Zensua, prest. Ya, listo. Ake, gutxera bat eginando. Atzea. Eta berriz barrura, ezta? Bai. Eta ja daukagu dana... Dana presta paintzeko, ezta? Bai, paintzeko hori da. Burruntzaia garbituko izut. Honekin pasan nahi bari madiozu. Igual hobeto. Bai, hobeto. Gaurko lehen da biziko platera, ezta? Bai. Bueno, listo. Goaz. Hori da. Porru zalda, ura bota berrian, arrai zalda gehitu. Hori da, barazkitan kuia gehitu, horregatik handu kolore bixi-bixi hau. Hori da. Eta orain apaingarriak, esaten da bezala, ezta? Hori, jartzen dugu makai bat. Bakailu zatia. Iepa. Nik eltziko izut platera, bai, eta zugare. Hori da. Jartzen dugu berak, eta... Bai. Eta jartzen dugu pikatosteak. Hori da. Bizatitzukin. Bizatitzukin, hola, platera oso bolita. Naikoa. Eta listo. Hori da. Eta listo. Hori da. Gure xefaren azken ukituak izan da, berean ator. Baina, baino lehenoti jo, hemen dakazte telefono bidez, hor dago lauki txiki horretan, QR izena du, berez? Eta hortzen klikatu horrela telefonoakin, eta zuzenean azalduko dira, aztu guzti honetan egiten nahian, bere errezeta guztiak. Faniren errezetak. Abizena nola da? Azkona. Azkona, Fani Azkona, hori da. Eta azken ukituak izan da, banator. Arrain zalda berotu, barazkiak zatitu eta oliotan zuestitu. Eta arrain zalda gehitu. Baratxuria laminetan ebaki eta oliotan gorritu. Bakailau bizati bertan frijitu. Porruzalda birrindu eta txinotik pasa. Eta berriz irakin. Moldeko ogia oliotan frijitu. Eta guztia aurkeztu. Listo, prest daztatzeko. Bai. Hori da. A ber, zemozko... Porruzalda krema. Krema. Bai, behin berrindu ezkeo, krema. Fin-fina da, eta ego txinotik pasa ezkeo, eta lan hori hartu ezkeo, hori gertzen da diferentzia geho. Da, porruzalda errezago jateko. Hori da, asko zorrexo, eta ego tekstura aldetik ere fin-fina. Baina, bueno, batzutan bakizu, ez, utxien denbora ematen, eguneroko bizimoan, baina denbora hartu ezkeo. Hori eta ban bakailua, zati bat. Eta rematatzeko, ogizati bat, hau pixke begindu inda, kompleto. Porruzalda krema, bakailuak inola zatila edarra ikusteko moduan, eta ogi kurriskutuakin, primerakoa. Koxo-goxua da, fin-fina da. Eskerrik asko. Hori da, bagatoz berela, bigarren platerakin.